Berlineko Freie Unibertsitatean euskara eta euskal kultura irakastea oso esperientzia aberasgarria izan da. Eta esango nuke luxu bat dela olako aukera bat izatea, ez? Oso lan eskertua izan da. Eta gero oso aberasgarria izan da, baita alde batetik ikusi dalako nola ikasleak Alemaniako unibertsitate batean hasi diren zerotik euskara ikasten, baina niretzat ere oso aberasgarria da izan da kurso horiek diseinatzea eta pentsatzea zer nahi diet larazi nire ikaslei, bai euskarari buruz, bai euskal kulturari buruz, ez? Orduan ikasketa prozesua oso aldebikoa izan da. Eta bestetik aipatuko nuke baita ere, atzerrian irakasten ari zarenean, kulturen arteko zubiak ari garela etengabe sortzen irakurleok, ez? Askotariko profilak dituzte gure ikasleek eta askotariko kulturak eta ama hizkuntzak dituzte, eta orduan hor oso elkarrizketa interesgarria sortzen da kultura guzti horien artean. Berlingo euskara irakurletza erromanistikako departamentuan kokatzen da, da linguistikako departamentuan, eta askotan, pentsatzekoa den bezala, interes linguistikoa duten ikasleak etortzen dira, baino beste ikasketa batzuetako ikasleak ere etortzen dira, eta oso perfil aberatsak ditugu, ez? Batzuetan gainera unibertsitatetik kanpoko jendea ere etortzen zaigu, bestelako interesak dituztenak, agian Euskal Herriarekin dagoenako harreman bat duten ikasleak eta euskara ikasi nahi dutenak, edo batzuetan, erdi kasualitatez apuntatu direnak, ez? Baina oso polita da nola halako kasuetan, irakurleak botere hori daukan ikasle horienganako interes hori pizten, eta harreman euskararekin eta euskal kulturarekin harreman berri bat pizteko edo hasteko botere hori dauka irakurleak, eta oso kasu politak izaten ditugu gure ikasleen artean. Hemen Freie Unibertsitatean irakurlek bi ikastaro ematen ditugu, alde batetik euskara ikastaroak maila desberdinetan, eta euskal kultura ikastaroak baita ere. Beraz, alde batetik lan akademiko hori egiten du irakurleak, ez? Hala ere, esango nuke, irakurlearen figura zabalagoa dela. Eta ekitaldi osagarriak prestatzeko eta programatzeko aukera ere badaukagu, ez? Tokian tokiko unibertsitatean eta herrialdean euskara eta euskal kultura ikusgarri egiteko. Adibidez, adituak, kulturgileak eta gonbidatu ditzakegu irakurletzetara, edota ikaslekin batera bestelako ekintza parte hartzaileak antolatu ditzakegu, ez? Berlinen esaterako, hilabetean behin mintzalaguna antolatzen dugu, edota bestelako ekintzak ere egin izan ditugu, poesia irakurketak eta abar, ikasleen partaietza sustatzeko ikasgeletatik kanpo, ez? Eta horixe da pixka bat ekintza hauen helburua, ikasleek euskararekin duten harremana ez dadila amaitu unibertsitatean ikastaro jakin bat amaitzen duten unean, ez? Baizik eta, helburua da ikaslei ate berri bat irekitzea hizkuntza eta kultura berri batera, ez? Eta egia esan halako ekintzak egin ditugunean, ikasleak oso erantzun eskertua eman izan digute, eta hori noski irakurlearentzat oso pozgarria da.